Mendeko lehenengo erdian, oraindik ama ziurtza joten zen, ez? Hau da, ni badakin orden ama ziur, eta bakarra da. Frantzian gaur egun, onartzen da eta aintzat hartzen da 3 ama izan ditzakazula aldi berean. Ama genetikoa, esaterako obositoak eskaintzen dituena, gero ama umegilea erditzen dena, eta gero ama soziala edo hartu onartu eta ezten duena. Eta amatasuna aitortzen zaio 3. Hau da, dibortzio kasu batean zer esana duena da ama legezkoa, ama soziala, ez? Zaintzen duena. Zaintzen duena, de facto. Beraz, ez dakit, Goenkaleko Milena esaterako. Nor da bere ama? Ez? Errumaniako erditu zuena ez du harremanik. Leonor, baina azken bola dantan oso desorekatuta dabil, ez? Ikuste dut gehiago komeni zaiola ama gisa hartzea koldo, nekane, ez? Gainera ertzaina da eta mundu anker honetan babestuko du bere porrarekin hobeto eta ikuste dute... Ondo da. Tira, orain arte, datuak...